proiektu musikal berria jarri dute abian Andrea Ulloa eta Igor Arzuagak. Hasi dira dagoeneko kontzertuak eskaintzen eta laster argitaratuko dute lehen diskoa. Ba, oso naturalki hasi zen proiektu hau, joan nintzen egun batean Igorren dendara eta hori hitz egiten proposatu zidan hori UPV-ek egiten zuen konkurso batean parte hartzea. Mikel Laboari abesti bat egitea bere omenez eta ba, egin genuen abestia eta ikusi genuen ez abesti hori gustatu zitzaigun hori abestia egitea eta proiektua eta bueno, horrekin hasi zen gure proiektu hau. Ni gogoratzen dut taldean lan egiten genuenean garai batean un elatzak edo eskizu ba, baten batek eramaten zuen idei bat estudiora edo ensaia lokalorea eta guztion artean garatzen genuen, ezta? Eta niretzako hori ba, denbora guzti hori igarota gero izaten da berriro oso esperientzia berria. Zen, bueno, sartzen gara sorkuntza prozesu batean non ez dakigun zer gertatuko den, ez dauka deskubritzen dudan ani behintzat izaten da egiteko modu berri bat, non nire nortasuna edo nire egiteko era segundo plano batean uzten dudan, ba abestiak berak eduki dezan protagonismorik handiena. Proiektu hau abesti batekin hasi zen, baina gero ideiak etortzen ziren etengabe, ez? Eta nik uste dut behar bat izan dela, ez? Proiektu hau aurrera eramatera. Osea, sorkuntza prozesu oso berezia izan da. Ze nik agian idazten nuen letra bat eta esaten nion, beitu Igor, hau idatzi dut, ez? Eta ez nekien gero nola bukatu abestia eta esaten zidan Igor, ba beitu. Idatzi dut hau, eta nik esaten nuen. Joe, osea, nik esan nahi nuena zen, ez? Osea, lortu dugu konexio egoera bat, ez? Eta elkar elikatzen dugu gure sorkuntza. Nik esango nuke, Andrea eta biok, geneukala zerbait elkarrekin esateko. Osea, ez gara partido politiko bat, baina etorri gara ona zerbait esatera, eta gure arteko solasaldietan atera dena esan dugu abestietan. Itzi edo etzi ez itxoin, nure zean. Nik uste dut, proiektu honetan gure bizipenak kontatzen ditugula, ez dugu gure bizitzari buruz hitz egiten, baina gure bizipenei buruz edo gure perspektiba batetik hitz egiten edo abesten dugu. Eta izilikalea. Diska oso minimala da. Osea, elementu gutxirekin jatzi dugu esan beharreko hori. Gainera uste dut konpartitu dugula esan beharreko hori eta gure bizitzen espazio bati egiten diola jaramon, ezta? Orduan diskan aurkituko dena izango da oso melodia zuzenak, oso letra zuzenak, bomba bat direnak, eta espero dugu kondentsatu dugun sentimendu hori jendeak sentsibilitate gisa ere onartzea, ez da? Gure diskoan aurkitu dezakegu hori emozioak eta sentsazioak, guk bizitako sentsazioak. Badaukagu kontzertu batzuk hori sarrita eta bueno, gure, osea, diskaren aurrerapen txiki bat emango dugu ba hori kontzertuetan daukagu Oñatin, Arrasaten. 2000 zen. Eta, bueno, oraindik hori, konkretatu behar ditugu batzuk, baina bai.